Karmele Urresti eta Txomin Letamendiren historizia Kirmen Uribek kontatu duen liburu honetan. Eta liburuan kontatutakoak oin, Asier Altunak isi, Bergarako zinegileak, pelikula baten, Karmele izenekoan jaso ditu, eta justu gaur Donostiako zinemaldizan aurkeztu dago, eta ikusmina handixa sortu daue gainera, jante asko etorri dalako, eta gu, horietako protagonista askorekin egoteko asmoa dugu. Asier Altunak, kaixo. Kaixo. Bueno, gaur zinemaldixan, Donosti zinemaldixan aurkeztuko duzue Karmele, ez da lehenengo aldixa. Zinemaldixan zeure lan bat aurkezten duzula. Oingontan, zertan da berdina edo eta zertan ezberdina aurreko aldiekiko? Zela zabiz bizitzen? Bueno, gu edadian aurrera goiaz, poliki bebai, eta, bueno, nik uste beti estreno baten aurrian, daukazula postasuna, eta, bueno, gauza asko koinziditzen da bana, prentsai biharra, zuek atenditu biharra, jende askokin egon biharra, pelikula aurkeztia jendean aurrean hori oso politxa da bai, eta, bueno, dia egunak oso jaleotsuak, ez? Eta, bueno, ezberdina pixkat, bueno, nik oinarte indoten pelikula igual ambizioen zuena dela, ez? Presupuesto handiko pelikula bat, garaikua, eta erronka handixa, ez? Eta hori da pixkat, bueno, itoztela, gustora gotia eta harro gotia, ez? Prozesua, nik uste dute askotan, adaptazio bat izatea zailagoa dela, bere sortzia historia bat, baino daukazulako, historia asko eta informazio asko, eta orduan, ariketa izan da kentzia, ez? Kendu informazioa eta horrekin personajiai baloria eman eta bera ikusi nola aldatzen den, da nola egiten dutzen aurre konflikto guzti horiei, ez? Lizentzia bat hartu duzu, izan be jatorriz, Karmele Urresti bera, ondarrutarra da, pelikulan baina, Jon Elazpiurra aktoria, bueno, Bergara arrez hitzeien entzuten dugu, ezta? Jo, izan da oso politxa prozesu, izkatxarran apostu egin eban, ez? Eta hasi nintzen pixkat entzuten ondarrutarra, eta, bueno, idazten ondarrutarrez eta pixkat lantzen hori, eta oso gogorra itxajaten. Bada oso nortasun handiko, nortasun askoko hizkuntza edo, eta oso gogorra itxajaten, oso zaila bezala, ez? Orduan, erabakin eban Bergarakua izan da, nire hizkuntza zuzentzia. Etxera jotia, ez da? Etxera jotia. Eta izan da gozada bat, benetan goxatu indot, nire hizkuntzan, benetako hizkuntzan, zuzentzia aktoriak izan da goxamen bat. Jon Elazpiur eta Eneko Sagardoi protagonistak, Jon Elazpiur Karmele Urresti, Eneko Sagardoi Txomin Letamendi. Hasieratik auki zenituen argi, protagonista moduan, zela joan da, ez, harreman hori? Jone, azken momentu arte esan azaldu. Txomin Eneko Sagardoikin neukan gogua lan iteko, eta ikusten eban bete transformazio, dotorezia hori, eta ikusten eban personaje honen gozebala, ez? Eta, bueno, Jone agertu zanean ja beste gurasoak ere azaldu zian, porque horre azaldu zian Nagore, Javier Barandiaran, eta, bueno, izan da prozesa bat oso politxa, lan indo asko ensaiotan, eta, uste iritsi ginen rodajera oso lan politxa inda jaurretik. Zer da sentitzen duzune, ikusten duzunean pelikulia? Zaiatzen naziz ikusten asko, porque bestela geixegi ikusita enpatxau itxesa, ez, pixkat. Orduan, da pelikula bat, dauzkala elementu asko oso potenteak, ez, eta historia eta aparte badago neretik gauza asko, rodajian lokalizazioetan atera ditudanak eta horrek politxa itzen dabe eta oso neria, ez? Orduan, aldo horretatik, pelikulakin oso gustora nago eta oso lasai. Urriak 10ean estrenauko, da pelikula bat uste dut jendeari helduko zakola, eta elementu asko oso politxa diana, oso guriak, dago musika, bidai musikal bat da, eresoinkako parte guztia oso
oso ezaguna ingo jaku, folkloria, gero dago jasa, salsa bebai, eta bide hortan, kontraste asko, ez? Koloriak, argisa behar asko aldatzen da, bestuarioa. Ez dakit da, oso erakargarria uste dut, pelikula eramate zaitxu, eta bukaera gogor badauka, oso politxa, baina gogorra. Eta baina uste dut pelikula jendean gana iritsiko den pelikula bat izango dela. Haupa Etxebestekin be, hemen txegon zinean, oin dela 20 urte, 2005 hartan, eta hortik, aurten eukiko duzun beste momentu bat, ez? Zinemira saria jasotzeana. Zer esan zurrutu lixau, Karmele estrenatzeko edo sarisa jasoteko? Igual, mira, guztu da nago, ipini dituztela bia segidan, astelena eta asteartean, dana pasau eta gero igual eukiko pixkala saixa o disfrutatzeko, zinemaldisa disfrutatzeko aukera, ez? Oso pozik gare, azkenean hasieran harritxuta hartu ginuan sari hau, ez? Jose Luis Rebordino ze dituzigun, da, ostra, ez ginoa, espero, ezer. Gero bai konturatu nik uste dut ez gaituzela bakarrik gu saritzen hor euskarazko zinema den momentua eta ibilbidea pixkate saritzen da, eta alde horretatik uste dut guri bezala saritzen zaiola ekipo gu bezala, tekniko bezala hasi ginean tekniko batzuei, eta gero poliki-poliki Euskal Herrixan zine egitetik bizitzen bukatu gendun tekniko askori ere saria uste dela, eta baita erakundia ere, porque ez dugu astu behar zela aldatu ean gauzak, Haupa Etxebeste ingendunetik, ja horre ETBek eta Eusko Jaurlaritzak apustuen zaben euskarazko zinea bultzatzeko, baina ordutik ere ona hori dana hunditzen junda, laguntza hori. Eta gaur da eguna, garena kenkari fiskal, Gipuzkoako Diputazioko kenkari fiskalekin, zinea behin eta berriz egiten, eta proposamen berriekin dator jendia, eta gu ere idazten gare, eta oso momentu politxian gare, ez? Osasuntxu da euskarazko zinema, eta ze puntu arte, zauzei, gu peukiko dugu horre puntutxo bat, aletxo bat. Gu izan gara prozesu horren parte aktibo, ez? Eta askotan aintzindariak, ez? Gauza askotan, beti sentsazio hori eukido, baina, guk sinisten gendun hortan, eta aurrera jo dugu beti, eta bai eukidogu laguntza asko ingurukoa, hori hola da. Eta osasuntxu dago udazkena oso esanguratsua da, ez? Ointxe bertan dago Jone batzuetan pelikula zinetan, gero dator Maspalomas, gero gu gatoz, gero Paulo Orkijo, beste seguro maixulan bat aurkeztuko dozkula azaroan, gauakin, Irati Gorosti badator, bost estreno euskeraz udazken batian ez da hori oso normala, hori, eta oso argi dauko gora juten gamoduan bera behunleik egula, eta, beti eduki ditugu hankar lurrian, eta, egokituko gara momentu txarragoak etortzen badira. Uste dut hobiak egotia zaila izango dela. Bentsa mantendu da dira, ez da? Nola baita esateko. Asier, eskerrik asko, sorte hon, Karmelekin, eta zorionak zinemira sari dati. Esker, basarra. Oso kontziente naiz, ni gaur egun ni naizena izateko hor emakume horiek egon direlako izan dela, eta nire familiako gizonek egin zituzten eta hartu zituzten erabakiak denak kalera, kanpora, erabakiak politikoak eta abar zein bat izan ziren emakumeek sostengatu zituztela, ez? Orduan niretzat oso interesgarria da hau Karmelerengan ikustea, ez? Txominek hori guztia egiten duen bitartean hori ahalbidetzen duen pertsona Karmele delako, ez? Uste dut pelikula hau duela urte batzuk, eta ez duela horren beste urte, izango litzatekela gizon gudari trompetista virtuoso espia baten pelikula bat. Duela urte batzuk. Uste du zentzu horretan, azken urteetako, eta evidentemente Asierren ikuspuntu eta genero ikuspuntutik, baita Kirmenenetik logikoki, lupa eta argia eman nahi izan zaiola, Karmeleren pertsonaiari, ez? Uste dut, hain zuzen ere, espero etzen hori egin zuelako, eta lan hori bete zuelako. Uste dut, gizonen kontakizunek, ez dut uste utxunerik edo azpimarratzerik behar dutenik,
Eta gustatzen zait ulertzea eta gaur egundik ere ikustea badela nahikoa eta soberan Karmelek egin zuen ibilbide guzti hori berea kontatu eta beste denok horren lekuko bezala irudikatzeko, ezta? Zein dauta sekulako ilusioa. Bai, somatzen dugu, egun hauetan, ibiliga elkarrizketak itzen daula, eta somatzen da, badagoela gogua pelikula ikusteko. Eta, posik, ez dago beste, bai, oso gustora, baita oso interesante izango da gero, marrian, urriak amarrian estaratuko da, eta trampolin politxa da, zinemalditza, bai. Kaixo, Kirmen, egun garrantzitsua dudabarik gaurkoa. Bai, oso polita, oso polita. Benetan, Karmele Urrestiren istorioak, noraino iritsi den oso polita izan da. Lehendabizi kontatu zidaten, familiako laguna direlako, gero liburua bihurtu zen, da orain pelikula zoragarri batean, orduan pospozik. Ke pasemo duzaz, bigarren alfombra? Bai, oso ondo, arraro, ez dut bizi izan olako gauzak askotan, baina gustora, egiz esan oso gustora, bai, ben ikusi dut. Oso unkigarrixa izan zen lehenengo ikusi gauen lehenengo, klaro, eske kontuten hartute gainera, benetako pelikula, benetan gertatutako zeo zer dala, eta, benetan bizi zenuen jende hori ondikan bizirik dauela, edo oinordeko asko behintzat, oso unkigarrixa da, osake politia. Eta Karmelen parte hartu duzu, baina kontu ustezu, bi modutan, batetik aktore moduan. Hori da, ondala urte bete, egon ginen grabatzen pelikula hau, tokatu zigun grabatzea musika, eta, ere soinkan historia kontatzen da, niza Karmel izan protagonista, baina ere soinkak, bazuzkan dantzariak eta abeslariak, eta hor bazagon koru bat, eta zuzendari bat, eta orduan, musika grabatzea parte izan dugu aukera, pelikulan parte hartzeko, aktore lanak egiteko, gure koru lanak inditugu, baina baita, estena desberdinetan agertu gara, beraz, esperientzia desberdin bat, musika ipini eta gainera, aktore lanak egitea baita. Oso berezia, Karmele aurkezten da, Euskal Irrati Telebistak parte hartu duen pelikula bat, oso ondo dagoela entzun dudana, eta bai, eta gainera euskaraz egonda, oso pozik gaude, gainera alegina handia egiten da sektorearen aldetik eta baita Euskal Irrati Telebista eta beste erakunde batzuen aldetik euskal sinema bultzatzeko eta batez ere euskaraz eginiko sinema bultzatzeko eta aurtengo zinemaldi hau gozada bada. Sorte apur bategaz Frantzire alduko sarie. Frantziara? Gaizki dare gauza gala. Hemen gelitzuko naiz. Ospitalian laguntzia bia dabe. Seguro zane? Gerra hau irabazteko, Europako gobernu demokratikoak geure burrukara batu behar duguz. Gauzak edo eta okerro dijuaz beste handian. Zaitzi beratza ez da zolan. Zelan. Alandabe, Frantzia ja ez datoki segurua. Geuretar asko Venezuelera jaten dabiz. Soy el embajador de España en Venezuela. Oaindik etzea jabetzen unik bezunan. Bueltako sinateki Euskadira. Venezuelara joan daztu berri hau eskatuko Karmelen. Garai batean ez neban bitxan pentsako, baina indiferentia da txomin. Bizimela baditxu. Etxe honetan narrixa baino lehen beti egon da familixia. Igual oinartez gako ezinti zen erregimenan indarrez. Horain ezin dut amoreapun. Zate konturatzen zuekin jolasian da bestela. Leister bukatuko da bera, orduan dan aldatuko da. Kanpotik diferente ikusten dira gauzak. Zuk ez dakazu beldurrik. Arriskutsua da, ondo dakit hori, baina ezin gara beti esean ibili. Ukigarria, gogorra,
eta gure historiaren adibide bat. Beraz, oso filme polita da, baina dauka indarra eta, unkigarria. Horra egiten da horrela ikustea, nik Kirmenen liburuaren bitartez ezagutzen nuen historia. Ez da historia bera berdin kontatua, baina oso modu sensiblean eginda dagoela uste dut. Gauza askotan eta estiloan liburua bera gogora erazi dizkit, eta gero zainbat gauzain modu bortitzean ikusteak, impresionatu egin hau. Pelikula potentea eta oso politxak niretzat, gustora. Egitea da, lehendik ikustia nukela, egun parte hartu dugu gauki ginoen aukeria eta gaur nik uste emozionan zela ondio bek eixo, aurrekoen baino. Oso potentia da, oso erra eta disfrutado pilo bat eitzen eta gero ikusten, azkenean oso pelikula ederra eta kristo lana. Pilo bat gustatu zait, pilo bat zait. Ona kontatu historiak eta orain ikusi etor benetan bizitu zutena, pilo gustatu zait. Komendatzekoa? Erabat. Gaina, ederra, oso politxa, oso unkigarrixa, Euskal Herriko hainbat errealidade hilatzen da bana, eta unkigarria bat ez be.